Epori gazpasiako. Laugarren itxaldi zen ordez, hartu dugun erabakitzu da, jake, Jokoteinian bigarren liburu aurkeztu dugun. Horri buruz berbaitzeko tartetxu labur bet hartzi, Itziar Zorrakin editoriagaz, post bat minutzuten apur eta saltzen dugun, zein dugun lana, orduen ongi editor Itziar. Kaixo, a ber, hau duela 3 ordu ez zegoen prest. Orduan, hori, improvisatuko dugu pizka bat, Hori, apurtxu bet. Ez da, urte luzeko lana dala esango nek egiz izan, zehaziko gendun berez, 2003an agian. Ogota 3, ez da esango nekenik, hasi ginela oneri bueltak emoten, batez bezu hasi zinela ez, transkribatzen lan horre gehitzen. Eta, azkenin hemen dago, 14 itzaldi, informazio estra pizkat gehiago gehitzu dugu liburuen, baina, Jokoteknian bigarren liburuzkie azkenik argitaratu dugu, lan nahiko txun hostien, Itziarri editorial lanatan zanota moduen, eta, azken finen, ekarri guren otxun komentetako, zer moduzko lana izen dan, ze zailtasun, ze erronka gondi zen hor, eta, emaitza bera be aztertzeko. Bai, a ber, hau oso proiektu politi izan da, oso lan handia izan da ere, bai. Komunidea bai. Orduan, lan handia izan da, azteko hitzaldi guztiak transkribatu ditugulako, eta gero prestatu ditugu kapituluak pizka bat egitura akademiko bat emanda, eta, nik lehen pentsatu dut zeri buruz hitz egin orain, eta pentsatu dut agian garrantzitsua dela azaltzea zergatik egin dugun liburu hau, bai? Orduan, baldin badaude ja hitzaldiak YouTubeen edo interneten, zertarako behar dugu liburu bat, bai? Pentsatzen egon naiz eta arrazoi asko daude. Azteko, liburu hau bere motako bakarra dela, edo agian ia bakarra, baina nik berez ez dut besterik ezagutzen. Orduan, gero eta ekitaldi gehiago daude euskaraz bideojokoi buruz, baina nik dakidala horinik ez dago libururik, edo baten bat badago, txiki izango da. Orduan, beste maila bat ematen dio euskarari eta jokotekniari eta bideojokoi, ezta? Pentsa, datorren hilabetean dagoen big conference horretan ez daukate libururik, eta guk bai, Osea, hori bai dela maila. Orduan, eta geroago beste etorkizunean, beste libururen bat egiten bada horrela bideojokoi buruz, esan beharko dute bigarrenak direla, gu izan garela lehenengoak, orduan hori bada arrazoi potentea. Gero, estatistikek esaten dute, paperean irakurrita, hobeto ulertzen ditugula gauzak eta hobeto gogoratzen ditugula. Orduan hori beste arrazoi bat da. Kasu honetan badaukagu liburua paperean eta badaukagu PDF-a eta badaukagu EPUB, orduan deskargatu alduzue, hemendik pantallan agertzen den estekatik. Baina, aukera guztiak eman nahi baditugu ere, paperean gauzak beti oraindik, mundu digital honetan oraindik paperean hobeto irakurtzen da. Gero, ezagutarazteko, ze internetet, orain denok erabiltzen dugu internete, eta oso ondo dago, baina interneten gauzak oso azkar geratzen dira atzean, edukia oso azkar doa aurrera, eta liburu hau egongo da Bizkaiko udal liburutegietan, eta liburutegietan adibidez gauzak ez dira hain azkar zaharkitzen. Orduan hori ere beste arrazoi bat da. Eta, naiz eta YouTubeen hitzaldiak egon, ahoz egiten dugunean gauzak pixka bat nahaztuta egon ohi dira eta liburuan badaukagu dana antolatuagoa, idatzita delako, eta horren arira daukagu ere terminologia, saiatu gara liburu honetan, ingelesez hain ohikoak diren hitz asko euskaratzen, eta justu aurreko hitzaldian aipatu da somorroak, horrelako gauzak saiatu gara euskaraz jartzen, hori ere garrantzitsua delako terminologia ezartzeko euskaraz. Hain hizkuntza txikia izanik, behar dugu esfortzu ekstra hori eta liburu honek ematen du aukera hori idatziz islatzeko eta erreferente bihurtzeko. Orduan hori ere oso garrantzitsua da, gero ez dakit korpusetan, motoretan eta abar, gauzak internet arakatzen dutenean ere, gu izan algara erreferente bideojokoen terminologian euskaraz, eta hori ere oso garrantzitsua da. Adibidez,
lehenengo jokotekniako lehenengo liburuan bideo-joko idazten zen gidoiarekin. Eta bigarren liburu honetan idazten da elkarrekin, bideo-joko dena batera. Arauak aldatu egin direlako eta horrela esarri delako hitza. Eta, bueno, aldaketa hori ere eta eboluzio hori islatzen da liburuan. Eta hori oso polita da. Gero, oso polita ere, liburuan biltzen dira 3 urteko hitzaldiak, bai? Eta lehenengo edizioa, 2021eko jokoteknia oso polita izan zen, hizkuntza txikituak lantzen zituelako. Orduan etorri ziren, leku desberdinetako hizlariak, Kataluniatik, Galiziatik, eta baita galesez, bretoieraz eta irlanderaz hitz egiten zuten hizlariak, eta haien hitzaldien laburpenak jarri ditugu euskaraz eta haien hizkuntzatan. Orduan, liburuan konparatu, alderatu alduzue testua euskaraz eta haien hizkuntzatan. Eta hori hitzaldietan, bideoetan ezin da egin, eta hori ere oso polita da, bai? Ez bakarrik euskara azpimarratzeko, baizik eta beste hizkuntza txikiak ere. Zer gehiago, kasu batzuetan ikusi dugu progresua, bale? Hauek dira 2003 arte egindako hitzaldiak, baina liburua argitaratu da orain 2025ean. Eta adibidez, badago kapitulo bat, Game Erauntzek egindakoa, eta orduan aurra saltzen da adibidez Game Erauntzaren euskarazko bideokoen zerrenda, eta ematen diren datuak daude eguneratuta, dira 125ekoak. Orduan, ja liburuan daude datu berriagoak bideoetan baino. Eta adibidez, azken 2023ko ediziotik, zegoen hitzaldi bat Praenariz estudiokoa, eta esaten zuten, daukaten joko bat, Arimalotz, jarri nahi zutela euskaraz. Badago euskaraz, eta ja liburuan agertzen da euskarazko bertsioaren pantaila irudi bat. Orduan, eguneraketa txikiak egon dira, eta horiek liburuan islatu ditugu. Eta, zer gehiago naukat? Edukiaren aldetik, saiatu gara, hemen egiten dugun bezala, dago nahazketa bat eduki akademiko eta divulgatiboaren artean, orduan bietako pixka bat dago, agian liburua da pixka bat akademikoagoa, baina ez asko, orduan interesgarria izan alda bi munduentzat, bai? Akademiatik datorren jendearentzat, nik erabili izan dut, ikerkuntza lanetan aipatzeko eta bat, baina baita ere kuriositate moduan irakurtzeko oso polita da. Orduan, dozein zalerentzako ere oso polita izan alda. Eta gutxi gora bera zen hori, egitearen erronkari buruz, bere erronkak izan ditu, lan handia, baina hobetzen goaz eta ikasten eta esaterako badakit aurtengo hizlari guztiek pasatuko digutela oso testu txukuna, liburuaren lan egitearen lan errasteko, eta nada, gu ere ikasten goazela, eta bazirudien hasieran hasi ginenean, jokoteknia euskaraz eta zer egingo dugu, eta nondik aterako ditugu hizlariak, badaramatzagu 8 edizio, hemen jarraitzen dugu, badago oraindik kontatzeko asko, orduan horren islada ere bada. Eta azkenik, norbaitek aipatu zuen, eta ez da gauza gutxi, apalategian oso polita geratzen dela ja hasten garenean 2 ediziorekin, ez? Eta ja hurrengoa egiten dugunean, 3. are politago izango da. Orduan, garrantzitsua da ere jokoteknia idatziz izatea horretarako, bai, apalategian erakusteko. Eta, nire aldetik gutxi gora bera hori. Horize, igual, bai, aipatu behar da, hemen artista asko dauzela jakin, azala ibaia izpuruak dieskule, jokoteknian, irudi barrizen parte dela. Eta bai, nik uste toro gorrien oso txukun geratu dela liburue, itxarra dinen moduen 8 urte, honetan asko dire, eta ondio badago jente gehiago fitxatuteko dugu, badakigu norrekarri urrengo jardunaletxetarako, eta horretan belanin jarratxeko dugu, beste liburu bat eitzeko helburu horregaz. Orduan bai, orduan ezkerrik asko itxiar, einako lanagaitzik. Eta hori ze, komentu dugune, Bizkaiko liburutik guztietara zabalduko dugu, beste leku batzuetan zabaltzeko lana behingo da, baina horretaz aparte, jokoteknia.eusen, bertandeko zuen moduen,
esteka badeko zue, bai lehenengo liburue, bai bigarrena jaisteko eta EPUB formatuen irakurtzeko, zuen gaiuetan, edo zein lekuten. Orduan ordeko zue aukeratxu ere. Eta eskerrik asko. Eskerrik asko.